Egun on guztioi. Vamos a hacer primero en euskera y luego en castellano, ¿vale? Kaixo berriro, egun on eta eskerrik asko deialdi honetara etortxegatik. Euskal Herria Bilduren izenean, gaur aurkeztu nahi dizuegu Bizkaiko Batzar Nagusietan aurkeztu dugun mozio bat. Eta mozio honetan eskatzen duguna, hain zuzen ere da, Bizkaiko Foru Enpresa Sektorearen zuzendariak izendatzeko prozedura aldatzea beste irizpide batzuk ezartzeko. Dakizunez, foru enpresa sektorea, enpresa ezberdinek eta entitate ezberdinek osatzen dute Bizkaian, 16 enpresa daude arlo honetan, eta enpresa hauen funtzioak zerbitzu espezializatuak emotea da. Eta bere jarduera hobeto jorratzeko edo garatzeko beste izaera juridiko ezberdina daukate administrazio orokorrarekin konparatuta. Izaera juridiko ezberdina izateak beste baldintza batzuk sortzen ditu enpresa hauetan lanpostuak aukeratzeko eta baita ere zuzendaritzak aukeratzeko. Eta bi esparru hauetan azken hilabeteotan polemika ezberdinak egon dira. Gogoratuko duzue, hainbat enpresa foralen buruan jarri direla pertsona batzuk, bere izendapena zalaparta sortu duena, bere ibilbide politiko edo juridikoagatik. Gogoratzen dugu, arazo judizialak izan dituzte hainbat alkateoi, izendatuak izan direla foru enpresen buru, besteak beste, Lezamakoa edo Jurretakoa. Baina dudari gabe, kasurik zalapartatsuena izan da Euskalduna Jauregiaren buruan Inigo Iturrate legebiltzarkide ohiaren izendapena. Inigo Iturrate bada pertsona bat, ibilbide politiko luzea izan duena, legebiltzarrean eta beste instituzio batzuetan, baina argi dago gure ustez eta uste dugu bizkaitarron gehiengoen aburuz, bere ibilbide akademiko edo profesionalak ez duela justifikatzen izendapen hori. Bere garaian galdetu genion gobernuari izendapenagatik eta esan ziguten, eman zizkuten arrazoiak gure ustez ez ziren nahikoak, sensibilidadea eta abarreko kontuak. Uste dugu horrelako postuetarako beste profil egokiagoak dauzkaten personak hautatu egin behar direla. Ez da polemika bakarra foru enpresen inguruan, duela hilabete batzuk ere Bizkaiko Batzar Nagusietan hitz egin genuen, mintzatu ginen, langile arruntak kontratatzeko prozedura. Enpresa hauetan ez dago oposiziorik eta sarrera prozedura ez da administrazio orokorrean dagoen berbera. Gure ustez gaur egun indarrean dauden prozedimenduak ez dira gardenak, ilunak dira eta ahalbidetzen dute praktika desegokiak. Hainbat pertsonek salatu dituzte prozedura hauek eta arartekoak ere gomendio batean aitortzen du gardentasuna eta berdintasuna ez dagoela bermatuta langile arruntak kontratatzeko prozeduran. Eskatu genuen aldatzea eta gardentasuna jasoko zuen prozedura berri bat ezartzea eta gobernuak esan zuen ezetz. Zuzendarien kasuan ez dago balio juridikoaren inguruko polemikarik, egia da legala dela atzamarrez izendatzea, horrela jasota dago estatutuetan eta hortarako oinarri juridikoak badaude. Baina uste dugu beste aukerak egon badaudela ere eta aukera horiek hobeak direla. Pasaden astean, kontrol plenoan, galdetu genion gobernuari, zuzendariak izendatzeko foru enpresa hauetan, ia prozedura aldatzeko asmoa zeukan, ia pensatzen zuen gaurko prozedurarekin bermatuta zegoela gardentasuna, berdintasuna, meritua eta beste exigentzia batzuk. Eta esan ziguten, ados zeudela, orain arte mantendutako prozedurarekin, ez zeukatela asmorik aldatzeko eta arrazioak zirela politikoak eta juridikoak. Esan zigun gobernuak importantea zela, zuzendari hauen ideologia, eta esan ziguten enplegu legeak eta goikarguaren konsiderazioa legala dela, eta beraz, hortan oinarrituta, izendapen libreko karguak izaten jarraitu beharko zutela. Gu ez gaude ados, ez gauza batekin, ez bestearekin. Uste dugu ideologiaren gainetik enpresa hauen zuzendaritzan bilatu behar dela gaitasun teknikoa. Enpresa hauen funtzioak oso espezifikoak dira, enpresa hauen lana da garbiketa, teknologia berrien garapena, esparru kulturalen gestioa, bazogintza, errepiden kudeaketa eta bar. Eta uste dugu lehenetsi behar dela jarduera horiek garatzeko gaitasun eta prestakuntza teknikoa. Eta ez ideologikoa. Pensatzen dugu, irizpide ideologiko orokor batzun baitan funtzionatu behar badaudela, bide batzuk hori bermatzeko zuzendariak alderdi baten karneta eduki gabe.
eta horiek dira estatutuetan jasotzea edo edozein kasutan zuzendari hauek jerarkikoki administrazio kontseilu baten menpean daude eta administrazio kontseilu horietan administrazioa gehiengoa dauka, beraz hortik ere ildo ideologiko orokor batzuk ezarri daitezke. Baina profila izan behar da, batez ere teknikoa eta gaitasun eta kualifikazio teknikoa bilatu behar dela. Eta argudio juridikoen inguruan gobernuak esan zigun zuzendari hauek goi-karguen homologazioa daukatela edo parekatzen dela goi-karguekin eta beraz designazio askeko karguak izan behar direla. Baina guk uste dugu gure ordenamenduan badaude beste figura batzuk egokiagoak direnak, bestearen legaltasuna ukatu gabe, baina azkenean autu politiko bat izan da goi-kargu bezala tratatzea edo bestela zuzendaritza postu profesionalak ere administrazioan existitzen dira eta postu horietarako jendea hautatzeko prozedurak garbiagoa direla eta lehiaketa baten bidez aukeratzen dira. Beraz uste dugu autu politiko bat dela goi-kargotzat jotzea edo zuzendari profesionala jotzea eta azken finean autu politikoa egin daiteke norabide batean edo bestean. Hau horrela izan da eta gobernuaren arrazoiak orain arteko prozedura mantentzeko guretzat egokiak ez direnez proposatuko dugu aldatzea. Proposatuko dugu mozio baten bidez zuzendariak aukeratzeko prozedura aldatzea eta hor bermatzea publizitatea, gardentasuna, meritua, berdintasun eta gaitasun printzipioak. Ez dugu zehazten nola egin behar den hori, aukera ezberdina daude, araudiak eta legedia kontutan hartuta, nahita egin dugu planteamendu ireki bat akordiorako esparruak esploratzeko beste alderdiarekin eta baita ere gobernuarekin bere orain arteko jarrera zuzentzeko borondatea adierazten badu, baina argi dago printzipio hauek errespetatzeko prozedura aldatu behar dela eta lehenetsi behar direla beste gauza batzuk alderdi batekiko fideltasuna edo karneta izatea baino. Ez gara asko luzatuko testu inguru politikoa saltzen, baina atzo Frantzian hauteskundeak izan ziren eta berriro ultraeskuinaren mamua hor daukagu. Badakigu momentu hontan Europa osoan instituzioen zilegitasuna kolokan jartzen ari dela. Eta hori gertatzen ari da arazo ezberdinengatik, baina baita ere instituzioen buru egon diren hainbat arduradun politikoek ez dutelako bere funtzioa bete gardentasun eta eredugarritasun osoz. Jendearen desatxikimenduaren aurrean eta ultraeskuinaren arriskuaren aurrean uste dugu funtsezkoa dela instituzio publikoen funtzionamendu demokratikoa areagotzea. Eta hortarako uste dugu gure proposamena norabide horretan doa. Gure ustez, prozedura orain arte jarraitutako prozedura ez dakit beste garai batean egokia izan den, baina gaur radikalki anakronikoa bihurtu da. Jendeak ez du nahi instituzio publikoen behintzat izaera teknikoa baldin badaukate, alderdi bateko kideak, baizik eta funtzioak egokitasunez betetzeko gaitasuna daukaten pertsonak. Eta uste dugu, gure mozioaren onarpena izango zela, urrats garrantzitsu bat funtzionamendu demokratiko eta garden horretan sakontzeko.